bezala azkeneko 6 urtetan aurten Euskadiko rally eta garaipen txapelketan parte hartuko dugu, gure BMW MRS berriarekin. Esperoen, destapatzen binean gustatzea aurten egin ditu diseinu berria. Eta, bueno, esan nahi nuke, naiz eta errotatan izan hemen kotxe barren urteanak eta gu izan, jendean aurren ikusteganak atzetik lan asko daula proiektu horiek aurre ateatzeko, ez? Eta eskerrak emateko garain, ez dakit nondik hasi beharko nuken, unbeste jendei baitakat eskertzeko gaudana. Lehenik eta behin eskerrak nahi burasoi, nahi amantatzeatik ez? Eta azkeneko joan behar urte komentatu nirenan rallitan hasi behar genula, naiz eta grazia hondik etzilenin, beti lagundi izan dira eta apoiatu izan dira. Pentsatu dugu hemendik aurrea, rally talde solidario bat izatea, esan dezan. Eta orduan urtero elkarte solidario bat aukeratuko dugu, eta kasu honetan aurten atzegi elkartea. Eta aurtengo rally eta garaipen guztietan lortzen ditugun sarin erdila doaintzak emango dugu elkarte honetan. Aparte, antolatuko ditugu arratzalde batzuk beharien zentroetara bisita egiteko gure rally eta kotxeakin, zentroetan dauden bai umei eta bai helduei, ikusteko mundua bertutik nola da, ez? Kotxea erantziko dugu, ez? Aber, gustatzen zaizuen.